Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara gaurkoan Ola sagardotegira etorri gara, badakizue txotx denboraldi hasia da eta txotx egiteko aukera ere ireki dute, ja murrizketak kendu dituzte, ondorioz guk honat etortzea erabaki dugu, bertan Iñaki Bengoetxearekin egonen gara, bertako nagusiarekin, kontatuko digu nola hartu duten albiste eta gaurko zer duten antolatua, gero baita ere badakizue Euskal Sagardoa jatorri deitura garrantzitsua dela sagardogintzan eta Unai Agirre bertako koordinatzaile ere gurekin izanen da, eta nola ez badakizue Gipuzkoan ere sagardogile elkartea badagoela eta Olatz Mitxelen ere gurean izanen dugu, bera kontatuko dugu pixka bat nola ari diren eramaten txotx denboraldia eta baita ere nola ez, ikusiko dugu gaurkoan nolan izanen den giroa. Basan bezala, hementxe gaude berriro ere, Irungo Meaka auzoko Ola sagardotegian, eta gurekin Iñaki Bengoetxea dugu, bertako nagusia, eta bueno, Iñaki gaur berriz ere dana konten gaude, ia normalidade oso batera bueltatu gara, eta eskertzen da kupela aurrean txotxean aritzea, lagun artean solastea, familian, eta bueno, aspalditik nahi genuen gauzaia lortu dugu, ez? Bai, berriz poliki esaten den bezala urak heldu dira errekera, bere tokira, eta nik uste hau gomenik etxula denantzako, zerri azken batean buruko lanare ikar, jazen. Hain lotua ginen, hain limitatuak, eta poliki, ematen du buelta ematen egela eta pozgarri da. Bai, zuek ere ja izan diren egun guzti hauetan ja sumatuz, ez, difentzia, ez, jendea bai, sagardotira etorren nahi zuen, baina gehien disfrutatzen denak da kupel ondoan, eta sumatzen duzu ja jendearen eskaera hori, ez? Bai, ja jendeak, txarruak ekendutiko, zer zuen eskatzen nahi du jendeak, txiritik hartu, txotxetik hartu, eta bere zaporea zuzenien dastatu, ez? Eta kopela bati beste ze diferentzi da hon, bati gehiago gustatuko dira, besti gutxi hon. Orduan, betiko saltsa hori bueltatzen nahi da, eta uste komenik garri dela. Inoiz ez da berandu gaineaz, ez? Otsailean gaude, otsaila bukaeran, eta bandikan fuerten heldu zaigu, eta ongi etorri, ez? Hori hau. Bai, leheno hala mustu zuten, fuerten heldu zenien, eta guain ematen du ireki ingutela fuerten heldu denien. Eta, itxasoko olatu gozela, gora berak, eta aurten olatu gainean ondo biltzen gen. Bai, gaur ere, egun berexia duzu, ez? Giroa Ola sagardotegian beti izaten da, baina gaurkoan egun berexia da, zergatik zu baduzu, ez? Hondarbiko trainerukin, pixko bat, bere garaian ja sortu zenuten hitzarmen bat bezala, eta Gipuzkoako txapelketa irabazten zuen bakoitzean, zuk zozer zor, ez? Argituko diguzu nola den gauza. Bai, guan dela 8 bat urte hasi ginen, eta hor daude txapelak, gaur beste pare batekat gotxuste, zerrin 2 urteko zorra ditut, eta guan urtien pandemik ginetzen nien, baina Gipuzkoako txapela irabazten duen bakotxean Ama Guadalupeko traineruak, Ondarra bitarrak, guk kuadrilari eman behar dugu bazkaria, eta bere pisua, traineruen pisua, sagardotan. Orduan, pentsatzen dut, 200 kilo bueltan ibiliko dela, ez dute ura hunditu zengo noski, eta pisu horrekin gutxi gora bera, sagarduan eman behar diot, sagardotan, eta tratu hori dut egina beti, arrauneko afizioa izan dut, pelotak gore bai, eta herri kirolaz esanik ez, eta, nire afizioa horrekin kumplitu nahi dut hondik. Bai, eta, indarra denboraldi osorako ero hartzen dute, hemengo txuleta estatu eta sagardo azkarki edan, eta eraman da, azkenean bertako produktuekin, indarra eta ilusio hurrengo denboraldirako ere, ez? Bai, hasiera gaine guain atzo intzuten descensua hori jon, eta segundo bat eskaxiaro gelditu zien aurrenekokin, oso ondo, eta, ja azten diren motorra berotzen, proba egiten, eta nik uste, hasierako indar hartzi hau ondo etorko itela. Bai, noiz izan duzen gutxera bera, Gipuzkoako txapelketa hau?
Ba, hau, esan duzen ekainan 12an, eta gara urte gero temporada nola sartzen dioten gainean, ba, ez dakate zerretik. Egoten die, bakailu bezala lehortuta. Eta gero sasoia bukatzunte, eta nahite deskantzo pixkat, eguarriak bukatzuntenako. Eta guantxen, eitikotan beti hola inezan dugu, ba, otsailean o sasoian hasieran. Bai. Eta, bueno, gustura. Ikusiko ditugu gero hemen, disfrutatzen beraiek ere, eta, bueno, kupel kuadrilla bada hemen, hola sagardotegian, saiatzen zara pixko bat sagardo batzuk desberdinago egiten, jendeak dastatzeko, ikusteko txotxiterakoan batetik beste desberdintasuna badela edo? Bai, kupel kuadrilla esan zu, eta 11 zenbakia beti Euskaldun esaeratan asko da, 11 ikusteko, 11 zenbaki hori, eta nik 11 kupeltu, eta hain justuz, ez dakit, nondik gaten numero hori bate pentsatu gabe bentzat. Eta 11 kupelek desberdina die, baditut bi barietalak ere oso ondo dauna, bat bentzat urte bitxiki gure ondoko hau eta batzuluak inintako oso ona da, eta bestea dut, handik atzea dago, baina urdin eta errezitzagarrakin. Eta besteak ere ondo, etorri dieia pixka bat eta nahiko ondo. Bai, nik uste jendea aidio gustatzen bentzat eta untzen joango di bandi pixka batian, eta, bueno, bagoaz, poliki aurrea, nahi dunak aukeratu bat eta beste badago. Bai, zuek egia esan, Iñaki, hola sagardotegia leku paregabean zaudete, ez? Sagardotegi bera polita izatez gain leku ere dotorea da, orain txetorri eta segidan ikusi dugu zenbait jende ibiltzen denez paseon, hemen zonalde honetan, ibilaldi batzuk egitera eta plan borobila izaten da, ez? Pasoitxo bat eman, lagun familian, da bazkaldu edo zuzenan bazkaltzera etorri, ez? Baina sumatzen da hori, ez? Bai, oso punto estrategiko da, parke naturala bertan dugu, labeak eta trenbide zarra minatokoa nahiko xelaian da, eta, bueno, Irun herria handia zanik, gero Ondarra Hendaiako jendira asko etortzen da. Pasio txuitia, beste batzuk Aiagorrita joaten dira, gaur kotxe desente zagon, Aiagorrita buelta ingo zuten, eta gero bazkaltzea, saldartzea, Indarra bentsa pixa berritzea. Bai, eta Naparrotik heldu garenak, Gipuzkoan sartuta segidan, ongi etorri bat, olako sagardotegi batean aukera izatea, ez? Gustokoa da. Gipuzko barrera murgildu gabe gehiegi, bertan mugan izatea, eskertzen da. Bai, hori da, pixka Basterregea, udaletxetik 3 kilometroa, baina nahiko toki lasaia, baserri munduko eta giroko auzo bada, gelditzen gaitun puxka. Eta, bueno, mantentzen dugu eta jendeak etorri, aparkatzeko problemik ez, eta bere bueltain labeak ikusi edo mendi bueltain. Eta nik uste, denik gustatzen diguna, gero salda bat, pintxo bat, sagardo trago bat, eta... Bai, atari polita duzu ere, eta bai. Jendeak esaten du ez, sagardotegia, txotx denboraldia, lan asko, baina hor parean kanpon ere sagastiak dire, ez? Azkenean zuek nekazaria zarete eta guk sagardotaz disfrutatzeko sagastia eta sagarronda zaindu behar dire urte osoan zehar, ez? Lan asko dago atzetik, ez? Bai. Dena kirol eta gauza askotan bezala ikusten esten atzeko lana asko izaten da. Eta hemen bai. Atzetik pentsatu gue fruta bidez dela hemengo sagardoa eta hori zaintzen dugu eta hori nahi dugu zeitu. Eta hoan dago, kimaketak, faltak aldatu, txertaketak, erosio, prestakuntza bat. Azken batean gurpil bada eta urtia joan urti etorri, bere gurpil hori segi barra dago. Gelditzen bazea urte bakaldu duzu. Naturak segitzen du bere martxan. Hori da. Eta, sagardoa egitea, egiten alda, baina zuek egiten duzuen sagardoa euskal sagardoa jatorri deituraren barruan dago, aparte ere ekologikoan sartua zaudete, kalitate ezin hobegoa duen sagardo bat, ez? Bai, goi mailaino aletu geha, hori nahi genuen ekologikoan ere produktu eta alden gutxina da sano nahi. Eta 3 urte pasatigu zertifikaduri lortzeko, baina, oan egunok egon dugu ekologikoa, bertako eko ostoakin, euro ostoa. Eta aparte, DO esaten dena, denominazio euskal jatorri izendapenako. Bi tituluekin nahiko gustura gaude, goi mailako erari bat nahi duguin eta gure inguruko sagastitik. Ez urrutitik, baizik bertako produktuakin. Oso Iñaki, gure partetik guk gozatuko dugu eguna ere, nola ez, hola sagardotegian. Eta, hemendekan animatu jendeari, ez, azkenean txotx denboraldia, sasoiko gauzak baloratu behar dire, eta, pena merezi du bisitatxo batzuk egitea, gero bestela uda iritsiko da eta errukituko bai gara. Iñaki, zuek ere lan egin, baina gozatu ere. Bai, igualmente, berdin eta eskerrik asko, denei, nahi zuen arte.
Hementxe dugu ere Olatz Mitxelena, bera badakizue, Gipuzkoako sagardogile elkarteko koordinatzaile dugula, eta Olatz, zorionekoak, hemen gaude Kupelondoan, eta pixko bat, kontei guzu nola hasi zen duten zuek ere, txotx denboraldia, sagardogileek nola hartu zuten hasiera, eta zorionez beste momentu batean gaude. Bai, hasiera, aurreko urtekoa bezalaxe, etzan xamurra izan, urtebete pasa ondoren berriro ere batesitura kasik antzekoan ginalako. Egia da, baldintzako beak ziala, eguerdi eta gau irekitzeko aukera bageneukala, herrien arteko mugikortasuna baimendua zehola, lanerako aukera gehiago ikusten genitun, baino eserita. Eta eseritako horrek egia da, abaniko zabal bat ireki digula, aukera eman digula ere, sagardoa beste modu batera gozatzeko, beste modu batera aurkezteko, eta horrik hasitako asko ere, hemendik aurrea ere mantenduko dian, elementuak izango dira jendeak gustora hartu ditulako. Momentu honetan ja, zutik kontsumitzeko aukera badaukagu eta hori ere gustoz hartzen da. Eta egia esan, hori zen falta zena ez, azkenean badakigu sagardotia joatea gustokoa dugu denok, baina batipat txotxean aritzea, Kupelondoan sortzen den giro beresi hori, eta horrei du batipat bere xarma ez. Nik uste eta isialdia zeigeanean edo zure momentu honez aizeanean pentsatzen nahi dezuna da lasai egon. Nahi dezu lasai gozatu, ez pentsatu hau egin dezaket edo ez dut egin behar edo hau zan araua, zein zan araua, nik uste hori dela pixkatenok bilatzen genduna, orduan momentu batean nahiz da musukoa jantzi eta lasai altxatzeko aukera trago bat egin eta berriro ere esertzeko aukera izateak irekitzen dizula beste patxada bat, ez da beste gozatzeko aukera bat. Gipuzkoan, sagardogile elkartean, hor zaudete azkenean, bazkide hauniz dire, ez? Jendeak uste du, sagardotegiak, badire batzuk, atzeti bada horre, sustraiek ongi sartua daude, ez? Momentu honetan Gipuzkoako sagardogileen elkartean 52 bazkide dauzkagu, iaz baino 12 bat gehiago, egoera honek ere ala ekarrita, eta egia da, neurri eta linea desberdineko sagardotegiak diala, baina denek bai koinziditzen dutela, helburua eta sagardotegi denboraldiaren edo txotxgaraiaren zentroa sagardoa dela. Eta hori da, bai iaz Maira eta bai oain ere Kupeletik protagonista izango dana sagardo berria bere variantetan, etxe bakoitzak egin ditun probak, egin ditun monobarietalak, bibarietalak, egin ditun bere I+D partikular horiek denak, horiek probatzeko aukera izango da. Azkenean, esaten du, sagardo orten nolako sagardoa du, hori ere aldatuko da dexentez, leku batzutatik sagardotegi batzute bestera ez? Zerikusia handia dauka, etxe bakoitzak daukan sagar barietatearekin, bilketa moduarekin, baina, hasiera batean, iruditu zitzaigun, betzela izaera hain handikoen sagardoa iazko uztarekin alderatuta, baina, izaera baduen sagardo bat bada, eta horrelakoa ere batzuetan ez da erresa izaten uzta oso handia izaten den, eta iazkoa 2021 batekoa uzta historikoa izan du da. Eta sagardotegiek ere lan handia egin behar izan dute, eta bazegon ardura hori ez da. Ea egiten dugun sagardo guztian nola saltzeko aukera daukagun urrengo urte osoan zehar, guk badakigun oraino iritsi gaitezke, baina ea gainontzeko neurriek ere aukera do bidea irekitzei duten horreaino iristeko. Eta badakigu orain olan gaude, Irungo Meak auzoan, sagardotegian eta Nafarrotik oso hurbil, ez? Azkenean Gipuzko ere zabala da, sagardotegiak banatu dire Gipuzko osotikan, eta sumatzen da, ez hemen iparraldeko jende asko etortzen da, Nafarroatik ere jende asko etortzen da, eta nola ez, Gipuzkoarrak ere, ez? Aukera ematen du, sagardotegiak ez da gune bat edo puntu batean kokatzen direna, baizik eta sagardotegiak edo sagardoiteko ohitura edozein baserritan zen lehen beti eta zabaldua dago, ez? Dudik gabe, niretzat hori da aberasgarriena gai honetan, eta da sektore honetan lan egiteak ematen dizun plazerrik handiena. Bai eskualde bakoitzean, bai bakoitzak daukan tradizioa edo historia edo jaso duen guztiarekin, datorren baserritik datorrela eduki ditun arbasoak edukita, horrek ematen dio izaera eta izena ere leku bakoitzari. Eta aukeratu dezuen sagardotegia horren erakusleio kasik historikotako bada, ez? Daukan olarengatik, daukan izenarengatik, daukan kupeltegiarengatik, daukan egurlanarengatik, tenplu zoragarria bihurtzen da. Eta gainera kokatuta dago nire ustez oso leku erakargarrian.
bai kanpora begira, bai iparraldera begira, bai Gipuzkoara begira, hola bezalako sagardotegiak gogoa ematen dizute bertan egoteko eta gozatzeko sagardoaz. Eta horixe, eta bueno, eta pixko bukatzen joateko, denboraldia, txotx denboraldia, ez dakit aurten aukera ematen badura indikan, luzatuko da pixka bat, ez behar bada, bueno, momentu txarrak pasatu dituzte sagardotegiak, eta aurten momentu honak heldu baldin badire, olatu aprobetxatu egin behar, eta jenderi gozatzeko aukera luzatu pixka bat, ez? Bai, oraindik ez dugu erabaki hori hartu, baina bai, mahai gainean daukagun zerbait da, abenduan azkeneko sagardogileekin elkartu ginenetik, bai, mahai gainean jarri genduna hauxe ez dela. Plaister nik uste hartuko degula horren erabakia eta maiatza bukara arte edo nik uste aukera eukiko degula ere luzatzeko eta sagardotegi denboraldi hori bintzat urtarriletik baino, txailetik maiatzera izateko. Hori da. Komunikatuko izuegu hori. Horrela izan dadila eta denok gozatuko du gehiago. Eskerrik asko Olatz, zuk ere ongi pasa eguna, disfrutatu denboraldiaz, badakigu sagardotegia unitzetan ibiltzen zarela, eta hori seinale hona da, osasuntsu zaudela eta zuk ere gozatzen duzula. Eskerrik asko, beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Etorri gabe geratzerikan inork ez du usteko arraulariak hementxe daude bateko eta besteko modu hoberik etzan egongo denboraldia hasteko. Gainera ere pixatu dugu tokatzen zaion neurria, hori egin da denak gustora gero sagardotegia. Baina aukera badagoenez nik kezkatzen ari da, berde etorri direla baina aterako dira. Gure horaxe ertetzen gera, gorri aterako dira. Sagardo puskat hartu olatik, ta ez dijoa zurrutira. Proba gogorra tangaraian, zuek hortatik antira, lehengo urtian Gipuzkoa eta aurten Euskola Liga. Elgoruna jarri diezu marka desentea bera, ospatu egin behar deguna lorpenaren arabera. Baina honezkero zertan mantendu tripa goxatzean dela, honegiten oita nahi biok maia jarriko aldera. Ikusten duzue hola sagardotegian saltsa desente bada gaurkoan eta gurekin Unai Agirre dugu, bera Euskal Sagardoa jatorri izendapenako koordinatzaile dugu, eta Unai, zu sagardotegian zure saltsa noski, eta oraingo momentu honetan gustora, badakigu txotx denboraldi hasi zela murrizketa batzuekin, eta orain esaten aldugu, txotxera joateko aukera izan ezkero, salbu gaudela, ez? Bai. Egia esan, genekin aurre ikusten gendun, hasi merko gendula murrizketa desentekin, eta baina poliki-poliki hoik murrizketa horiek altxatzen jongo ziala, eta egia esan, orain altxadiak gehienak eta nabaritzen da, jendeak gogoz da, sagardogileak behar ere bai, eta giro berezia da sortzen, hemengo sagardotegitan bai. Sagardoa gustora edaten da, baina txotxak duen berezitasun hori ezin daukatu, ez? Azkenean mailan gastatzen dugu, baina kupel ondoan beste xarma da, ez? Bai, eta behar bada dela 2 urte, esfortzu handi bat egin zuten sagardogileak eta hori kontsumitzaileak eskertu zuen, ez? Baina aurten nabaritzen zen jendeak beste zerbait nahi zuela, bai, ordungo esfortzu ondo dago, baina guk
nahi dugu berriz Kupelondo hortara altxa, Kupelondoan elkarrekin hitz eginaz dastatu, sagardoilekin hitz eginaz dastatu, eta urte nabaritze gendun, eta bueno, guretzako ere poza handi bat izan daba txotxe egin ahal izatea. Horrek ez du esan nahi, mailekoa desagertuko denik, zebai izaten diate sagardogileak, jende bat ohitu dela, mailan ere konsumitzen eta batzutan biek nahi ditula, ez? Kupelean baina botellak garden batzuk edo pitxar batzuk da dituzue, baina txotxa ezinbestekoa da gure kultura guzti hontan eta jendeak asko eskertu du. Euskal sagardoarekin jau urte batzuk lanean, eta egia esan lan itzelari zarete egiten, eta konsumitzaile ohartzen ari da, zer nolako altxorra dugu Euskal sagardoan, dendetan ere saltzen da holikan txapela gorri hori bere ospea badu, prezioa, berezitoko prezioa hartzen ari da ere, eta azkenean gauzak ez dire lortzen batetik bestera, hor azkenean prozesua dago, baina zuek konten zaudete, ez? Bai, beira, horrelako prozesutan askotan sektorea berak sinistu behar du aurrena, ez? Nik uste lan handi bat egin dula sektorean sinistezun jende horrek beste gainontzekoei azaltzen honen merezi dula. Nik uste pausoi emanda dagola, eta konsumitzaileak ere poliki konturatzen da zelan egiten nahi dian sagardogile sagastietan, beren sagastietan naiz, ondoko baserrietako sagastietan, eta guzti hori balorean jarri behar da. Orduan, oinarria garbia da, ondo egin gauza, kalidadea egin, bertakoa egin, eta gero esplikatu zer egiten nahian, askotan pauso hori falta izaten da, ez? Eta sektore konbentzitu batek erresago ulertarazten dio kontsumitzaileari zertan ari dan. Eta pauso horietan gaude orain eta nabaritzen ari da, ez? Jendeak gero eta gehiago ari da Euskal sagardoa balorean jartzen eta horren bila joaten. Bai, dan hori gustatzen zaigu honena, eta sagardoan honena Euskal sagardoa da, eta dastatzen aldena da, bai kupelean, bai botilan, eta ez da sasoiko gauza bat sagardoa, ez? Urte osoan eaten den produktua dugu eta gozatzen da tenore desberdinetan, ez? Bai, urte osoko produktua da, askotan sagardoi denboraldi honek badu osperik handiena, baina sagardoa hau da, botellan etorriko den sagardoa probatzeko garaia, hori esaten du usadioak eta hala da berez. Orduan, behin martxoa apirilezkero uztaberria botellaratzen hasten dira eta gero urte guztien konsumitzen da edo 2 urtean ere bai. Eta orain aldaketa badator gaina, ez? Bertako sagastiek desberdin landuta, nik esaten dut izena dituzten Euskal sagardoak egiten hasi diela sagardogileak, ez? Igual gehiago irango duten sagardoak, bibarietalak, sagasti jakin batekoak, hemen bertan ere baduk hau bibariedez egindako sagardo bat, gaina mikatza handikoa, ondo heltzen duna. Gauza horiek ari dira gertatzen, baina hortarako ezinbestekoa da sagastiko lana. Eta sagastiko lan horrek frutu horiek ematen ditu, eta urtengo denboraldia oso interesgarria da, ze sagar asko izan dute eta esperimentu desente egin dituzte sagardogileek, eta horrek ere bere lekuan jarriko du produktua. Bai, Euskal sagardoa jatorri izendapen bat duela adierazten du, baina zuk esaten duzuna, ez? Gero sagardo bakoitza, sagardotegi bakoitzeko sagardoa, bakoitza bedu bere ikutu, ez? Hori, danak ez dire berdinak azkenean. Ez, bakoitza duka bere gustu eta bere eskola, ez? Azkenean sagardotegi bakoitza, bai egia da, Euskal sagardoa da, eta danak antzeko sagardo batzu dira, edo linea bat dira, sagardo naturala dira gureak, ez? Baina egia da, gero etxe bakoitza saiatzen dela bere gauza berezik egiten, eta gero eta gehiago. Lehen izaten zen sagardo bakar bat gukolako sagardo egiten dugu, Euskal sagardoarekin lortu gendun, hoi diversifikatzea eta Euskal sagardoaren barruan ere jendea gauza bereziek egiten ari da, ez? Hau sagar mota hauekin, hau honekin, hau berandugako, hau lehenagorako, eta nik esaten, eta urrungo pauso izango da hemengo lan guzti hori kontraetiketan ikuste, ez? Batzuri esaten egia, egiten duzu lana jarri kontsumitzaileako errez ulertzeko, zezu badakizue, askotan kontsumitzaileak ez, eta aurten jende bat ari da hori egiten, orduan, egia esan ilusionatuta gaude. Bai, sagardo berriaren prozesua dastatzeko interesgarria da, ez? Kupelan dugun sagardo hau, gero botilatuko dena, ez da orain edaten duguna, dastatzen duguna ez da berdina gero etxean, edo ostatu batean dastatuko duguna, ez? Badu bere aldaketa, bere prozesua, bere ibilbidea, ez? Bai, eta egia da garai batean etortzen zirenak txotxe hortarako sortu zen askoz egiten sagardoaz, ez? Etortzen ziren hosteleroak eta sozia gastronomikotatik garai batean nik ez ezagutu hasera, Oain dela 75 bat urte, baina haiek askoz egiten, danak ziren noiz behin sagardo egin zutenak edo ezagutu zutenak, orduan bazekiten orain dastatu eta sagardo hori nolako izango zen botellan, ez? Eta orain jakintza hori batzuk badakite, baina sagardogileak dira, orduan hori azaldu behar zaio kontsumitzaile, beira, hau probatzen izanak linea hau eramango du, baina aldaketa hau izango du sagardo honek, eta hori oso interesgarria da. Orain ikustea zer etorriko den, baina gero botellan aldaketa izaten du sagardo horret dudik gabe, borobildu egiten da. Bai, hemen betiko edalontzietan edaten dugu normalean sagardoa, baina ikusia dugu zuen dastaketa batzuetan ere sagardoa bera, ez da oso bideragarria behar bada sagardotegian, baina sagardoa dastatzeko kopa bateragarria dela, ez? Bai, hemen jakin behar da, egiten ari den sagardo bat dala, oraindik txinparta sortzen ari zaiona, orduan puskatu egiten dugu, gero asmatu egin behar da, karo, hor kopa zailtxiagoa da, ez dut esan nahi, ez dut ni balioko, baina hemen basoa bere lekua dauka.
Gero ere, jende baten nahiago du basoan, gu ez gaude, edalontziaren aurka inundik ere, baina egia da gero ja nahi bali badu sagardo bat ondo apreziatu, kopan dastatu ezkero, hobeto apreziatzen dira, lurrin guzti horiek, aroma horiek, dana ez. Eta gero esango ditut anekdota, sagardo gila askori hau koste egin zaie, baina konturatu naiz, beraiek ere etxean dastaketa egiten dituztenean kopa hartzen dutela, ez? Beraiek ere badakite erraminta egitan kopa dela. Eta gero ematen dio, beste jantzi bat kopa horrek, eta bueno, nik jende animatzen dut kopan dastatzea bain. Basoa nahi dunak, sagardo basoa ere hortarako dago. Bai, etxean ere sumatzen da guk ere Bazkari familiarrak egiten dugu likan, leno garai batean atatzen genuen edalontzia sagardoa martzuen entzat. Bain kopa bera da, danantza, sagardo ardoa edo dastatzeko. Nahi duen aukeratzen du, ez? Nik usten dut, mai batean bere garrantzia badula kopan dastatzak ere. Bueno, uzten zaitu nahi, badakigu jaten hasia gara, edaten ere, eta bueno, zuk ere disfrutatu eta zoriondu ez, hor Euskal Sagardoaren atzean, jendea unitz zaudete, lan ongiari zarete egiten, eta eskertuak konsumitzaio, bale? Oso ondo, bai, eskerrik asko zuei, bai, aio. Biak izan dira noizbait Gipuzkoako txapeldun, eta Gipuzkoako txapelketa irabazten dutenean, trainero ekarri, pixatu eta trukean sagardo emateko ohiturea jarrita dago etxe honetan. Egoerak pixkat luzatu zaigu ospakizuna, baina bueno, torri daiguna. Orduan gaur izango da traineroa pixatu, sagardoa trukean eraman, konture emateko beste gehiago jakin, eta gero Bazkari eder bat egiteko eguna. Ikusten duzu bezala, dena prest dago, traineroa, arraunaiak ere bai, tripulazioa eta baskula berezi bat ere bai. Ez dakit inoiz izan zeatenok, zenbat pisu izan dezaken kalkulatzen dezuen, edo gogoratzen dezuen. Urte hori izaten da hemen eztabaidatxoa eta badakizue temporadan ere garrantzitsua izaten dela, pisua neurtzea, pisua zaintzea batez ere. Bueno, dotorea txapela, txapeldunak, txapeldunari txapela. Ezin detaile politiagoi egin. Badakizue gaurkoan protagonistak hola sagardotegian, Hondarribiko arraunlariak, eta gurekin bat dugu, Beñat Egiazu gainaz bera hondarribitarra, eta bueno, Beñat nahiz eta urrutik geratu orain, txapel hori, biziko zoriondu zorionak, bai. Eta ez dakit nola hartzen duzu gaurkoan, gaur egiten den, zueri egiten zaizuen omenaldia, hola sagardotegira etortzera, bazkaltzea, sagardoa hartzea, nola hartzen duzu eguna? Guk gustora, egia ospakizuna urrutik gelditzen zaigula garaipenetik, baina gustu hartzen dugun eguna guretzako egun polita da, goizean entrenamendu bat itegu, eta gero hemen elkartzen gara, trainero pixatu, gustu azkaldu, bertsolariakin ere farra batzuk ite ditugu eta guretzako oso polita. Bai, zuek trainero gainean itxasuan ongi moldatzen zarete, baina sagardotegian idorrean ere ongi moldatzen zarete, ez gustuko duzu, ez? Bai, guri sagardotegi garaia ez zaigu oso ondo suertatzen, ja entrenamendutan eta sartuta goten gara, baina noizbehinka ite ditugu eta egia oso gustora ibiltzen gara horrela gainea. Taldiakin kuadrilla giroan ibiltzen gara eta oso ondo. Bai, egia esan, zuen arraunlarion lana kirola gogorra da, oso gogorra da, ez azkenean, badakigu beste kirol batzuko jartzun gehiago izaten dutela, baina Euskal Herri mailan baloratzen da, ez, estropadak ikustea, batipat Hondarribita inguruko jendearentzat ere zuek irabazten duzutelikan ohore bat danentzat, ez? Bai, herri mailan baloratzen da gehiago, egia kostaldetik atea eta pixkat ez ezagunagoa dela, baina guk ez dugu horregatik egiten baizik eta gustua ondo pasatzegulako, entrenatzea gustatzegulako, hasi horregatik egiteko. Guantxe ikusten ari gara ez, traineru eramaten ari dire pixatzea ez, eta pisuaren ordaina sagardoan jasoko duzue. Uzten zaitugu ere zure kirolari lagunekin, baita ere traineru eramaten, eta disfrutatu eguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara Ola Sagardotegitik. Ongi segi. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.